honetan aspalditik arrastaka daramagun egoera horrek bukaera izan behar du. Eta benetan momentu honetan UPNren zikloa amaitutzat eman behar dugu. Horretarako, ba ezinbestekoa da. Aspalditik ere EH Bildutik lanean ari gara, aldaketa sozial eta politikoaren bidean urratsak emateko, iaz ere zentsura mozio bate aurkeztu genuen eta momentu honetan aukera erreala dago zentsura mozio bate egiteko eta zentsura mozio horren bidez hauteskundeak deitzeko. Hori da gure lehentasuna, horretan lanean aritu gara azken hilabeteotan, eta orain ere, arduraz, gure konpromesoarekin, eta gure ardura politikoarekin, Nafar herritarrok azken hilabeteotan, izan duten eskaera nagusi horri erantzuteko lanean ari gara. Eragile sozialekin, eragile politikoekin, eragile sindikalekin, hasi ditugu harremanak, hasi ditugu kontaktuak, jarraituko dugu hoietan, gure lehentasuna den hori gauzatu alizateko. Nafar gobernuak, UPNek, Barcinak ezin dute jarraitu minutu bakar bat ere, Nafar jendartea zigortzen, murrizketa basatiekin, politika antisozialekin horri amaiera eman behar zaio. Eta horretarako ezinbesteko lehen urratsa, hauteskundeak deitzea da. Gainontzeko xehetasunak bigarren mailan gelditzen dira, eta gure lana, eta gure konpromesua, hauteskunde horiek deitzeko izango dira.